Bai, Urko, parrillako ikatza indartzen da bitartean osagaiak esango dizkizuet, ezta? Bai. Hori da. Txerrikumea, artoirina, berakatza, limoia, piperbeltza, erramua, ardo txuria, aragizalda eta ekilore olioa. Osagaiak esan ditut eta lanean hasteko prest. Bai. Vale. Orain, hau beretuko dugu. Hori da, martxan jarri. Bai, erdizka edo. Hori da. Hemen konfitatu bezala egingo dugu. Bai, Hori da. konfitatuko dugu. Konfitatuko apur dugu. bat. Erabiliko dugun olioa izango da ekilore olioa. Ekilore Suabia, olioa, bai. Garrantzi gehiago emateagatikan, patxarrikume behai, ezta? Hori da. Badakizu, konfitatzeko olio asko erabiltzen degula, baina Bai. gero honek balio du beste egun batzutan, Hori beste da. zerbait konfitatu nahi barin bada, ondo, zapore hartzen duta, ezta? Listo. Zorradunikan. Hau botako dugu. Bolatxo batzuk botatu Bolatxo ditugu, batzuk. piper beltzarenak, hori da, Nabara erramua, zatitxo bat. berakatza, Eta berakatza, hori da. Batzuk izaten du baratxu ja, baina gaur bizkaitarrakin berakatza. gero hau hasten denean, Bai, berotzen, hori da. Berotzen, Irakin gabe berotzen. ikusiko dugu nola zera berakatzak Gorritu egiten direla. gorritu egiten direla apur bat, Hori da. eta orduan sartzen dugu zera, Hori da, txerrikumea esatia. txerrikumaren hanka. Hori da. Vale? Kasu honetan ekarri duzu, hanka, Hankatxo bat, hankatxo bai. bat. Ba, gero Plasillo bat. plater bat, Hori da. platerran ipintzeko, politena. Hori da. Etxean honezke oso ikan egiten duzu Bai. baita ere zabalduta, eta Bai. 4-5 pertsonentzak horrela, osua, ezta? Bai, Hori da. Gaurko honetan errazioan eretzako bakarrik nola dan, hankatxo bat bakarrik. Ondo, bai, ondo. hori da. Erki ba, hau di joan martxan. Venga. Horan aitatu detenean berakatza, gure ikusle askoek esate du, gurekin gogoratu eta batzutan ezan berakatza ez beti baratxuria. Bai, gaurko honetan berakatza eta azte guzti honetan, claro, bizkaitarra. Bueno, hemen ipintzen dugu hau, eta usten dugu ja 30 minutu. 30 minutuan, hori da. Bo, ikusten duzu, hola xela esale zain, zu motelean, bizka jetxiko dut, Bai. eta urte herri batian, eta listo, ezta? Gero, Bai. bitartean, Bai. nahi baduzue, egin aldugu saltza. Saltza. Saltzan Bai, egiteko zera, ontzi bat, bai, mesedez, hori da. limoia, berakatza, Handila, txikila, honekin nahiko? bai, honekin nahiko. Bai, mentxe bertan. Hori da. Ardo zuria, eta niri limoi zuku apur bat gustatzen zait. Ba, listo, zuri gustatzen eskizun gauzanak emintzi zartuko ditugu. Venga, bai, pintzen dugu, Hori da, bai, hartu hori zen. ematen dio zuzua, Eman diozua, martxan da. bai, Bai, bai. Bai, bota salda, aragi salda, eta bitu Bai. zehazkar berotzen duan. Ardo txuriekin naztuta, ardo txuri apur bat, bai. harina Berakatza bat, alde bat. horrela limoi tanta batzuk, Bai. Bizitasun bizkat emateko, ezta? bai. Hori da. Eta orain, honi, astu egin zaigu, zera, Gatza. gatzapur bat botatzea, Bota, bota lazai. Venga. Zen bestela gero... ez Hori dago- nahi zu, Gero ezea- botata ez dago hain ondo. Ez du hain ondo hartzen, ezta? Bai, hori da. Eta zu motelean, pixkanaka, barruratzen zaio behar duena. Hori da. Orain, bariatxo bat ekartzen badidazu. Ja, bai, metxen. Listo. Naztu? Hauek, bueno, badakite guztia. Nazten dugu apur bat, Bai, hori da. Bai. loditzeko saltza, Mhm. uragaz. Bai, gorpuz pixkat emategatik, hori da. Bai. Hau zu hauan pixkat ingoen moteldu, ezta? Vale. Hori da. Epa. Eta nabarrura.
Horrela badago. Uzten dugu irekitzen apur bat. Eta badago. Badago. Orduan ordu erdi batean egongo gea, hau konfitatu zai, ezta? Berehala gatoz. Hori da, zu motelean ordu erdi bat eduki du, ikusten da, kolore pixketea hartu du. Bai. Eta orain xukatu eta parrilla. Bai, hori egingo dugu. Zukatu apur bat. Zen gero parrillan zuarekin edo brasagaz, ke asko egingo du. Hori da, olioa aldanik eta gehienak kendu, ezta? Bai, eta jamarada asko ere egin liteke eta oso arriskutsua da. Orduan, hemen, ekatzen dugu apuruet. Bai, pixkatora, lehortu daki. Olioa eta barruan gelditu dela, baina kanpokua lehortu. Bai, horrela, ezera puntu gabe. Hori da. Listo, eta barroa. Horrela. Sartzen dugu hemen, parrillatxo honetan. Bai, botar txiki honetan, hori da parrillan eta botar txikian. Vale, eta venga, zura. Vale, harako, bi tenedore baita ere behar dituzu. Ez, horrela. Ez, holaxe. Bazen ba. Azitxura daukan. Eta hoa indikan bukatu gabe. Gero. Hemen, ikusten zue, aziratik honea indar hartu du, eta listo, martxan, ezta? Orain, kontuz, lehenago esan dugun bezala, zen olioa tantak edo heltzen badira. Bere berotasunakin eroriko dira lehen da bizikoa. Ikusten da, ez? Hori da, bai. Nola zua hartzen adien horrela. Hori da. Lasa, astiro. Hori da. Zue pentsatu baita ere, momentu honetan txiki honetan egiten nahi gara. Etxien ohituta gaude askotan, parrilla hau gora eta beruntz. Bai, hori da. Ekien araberan, indarren araberan, baina arki moldatuko geha. Eta berezitasuna da. Hau ekarri izana. Gero, boltatxo bat ematen diogu. Hori da. Beste aldera. Hori da. Eta listo. Eta listo, baina, bueno, otar txiki hau, ze nondikan, noa. Zeuk egina, erosita. Ez, hau, utzi digu, gurekin lan egiten duen neska bat, Eba. Bai. Eta berari esker, badaukagu hau. Gero beste bat ekarri dugu. Hori da, bai, otar txiki hau, monotarra, hori da, bai. Bai, zera. Norbaitek egiten ditu, erosteko aukera badako? Erosteko aukera daude, baina ere egin aldituzu lagun bat edo kaldereroa edo badaukazu. Bai, normalian guretzako errixo da jun, erosita listo, ezta? Hori da. Salgai daude makroetan, hauek makroetan. Hori da. Ez da ez propaganda iteatikan, baina egia esan da, bat baino gehiago fijatuko zen, gaur erabiliko deu, txerrikumia egiteko, baina beste erabilpen batzuk ere baditu. Bai. Eta txerrikumianekin fijatuko zazte, baina otarrak atentzio egiten du, ezta? Bai. Hori da. Eta badakizue, erosteko aukerare badagoela. Buelta emango diogu, o beste pixketan goga? Beste pizka, emango dugu. Hori da. Itxura ona, eta usaila ere bai, Usaila bera. Ematen dio usai berezi horrekin, eman diogu buelta, eta hor, beste pare bat minutu eukiko dugu, zera. Koloria ardezan, ezta? Koloria ardezan. Bai, koloria eta gero baita ere bestaldetikan ere azalare, gorritu, eta hori, kris-kraseko sensazioa, ezta? Hori da, bai. Hori da. Bueno, hau ez da horrela egiten. Etxean, baina jateko orduan, bai, eskertzen da. Eskertzen da, hori da. Bai. Zuk, esan dezunean horrela ez dezule egiten, beti osoikan egiten duzu, osorik egiten duzu? Guk osoa eta zatika, baina normalean osoak egiten duzu. Osoak egiten duzu. Bola xen, koloria hartu zaiongo geha, eta listo. Zirbitzen? Oso ondo. Oso ondo dio. Etxien bezala? Bai, etxean bezala. Ia, hori da. Bueno, orain amaituko dugu. Hartuko dugu hau hemendik. Bale, hemen gaine eta listo, kontuz zer hori gabe, Arki, guazen barrura, zeitxura. Eta ikusi zuen, konfitatu lazai, eta gero kolori eman parrillan. Osa, herrien sensazio hori, ezta? Hori da. Oan platereratu egingo dugu. Bai. Mentxen. Emango diogu buelta, beste aldetik. Eman buelta, bai. Beste aldetik ipintzeko. Bai. A ber, oso ondo ateratzen da. A ber. Hortusten beltz hori, parrillan sensazioa.
horrela. Bai. Gero hemen, Agurtza. buke bat egingo dugu. Bai, letxuekin laguntzeko pixkat, ezta? Bai, hori da. Hori da. Zera, hemen jarriko Jateko dugu. orduan geho freskatzeko aldea, Bai. Mezklun apur bat, Bai, horrela. hori da. Bai, koloretako letxuak Bai. esaten deuna, bai, eskarola, Sin más. Oso aritzozkoak, simplea. hori da. Bai. Ipintzen dugu hemen dena guztia. Gatxapur bat. Osatu pixkat, olixua Bai. eta ospina, modenak ospinekin, arki. Hori da. Bai. Epa. Epa. Ipintzen dugu hemen, eta kitxo. Dotore. Hori da. Eta guan bere saltzarekin gozatu egingo dugu, Bai. ezta? Eta orain, olio apur bat, Bai. gainetik. Beti ikasten da zerbait, Aldamenia jarri berrian letxua, sartu, flanera ontzi batian, eta gero Bueno, buelta eman, da bitu. hemen daukagu saltza. Bai, Hori hori da, saltzai gehituko diozu. Bai, ematen hori da. badiogu zu apur bat. Bai, Utsi dugu lehenago irekiten eta amaitzen, gorputza hartzen, bai. Eta grazi pixkat, eta guan gehituko diozuna da hori pentsatzen, Hau. konfitatzen, Bai, gelditu zen zuk hori, ezta? hori da. Hori da. Lehenago, olioan botatako bere zuko guztiak, hartzen ditugu, olio apur bat Hori da. ere, ez du importa. Gero, bariatxo bat berriz ere hartu. Hori da, mendikan, tutxen. Ditu kolori ere beak ematen dio, klaro. Ba, Mhm. Bueno, apur bat, ez dugu kolore asko ematen. Nire ustez apur bat zera. Zalda pixka gehiago, Salda ezta? gehiago, bai. Zeren oso... Hori da, pixkat utzita, ostu danean, Bai. egin zau loditu, Hori da. pixkat getxo. Hauan saltzakin, pixkat berriz Berriz arindu eta ere listo. arindu. Earki ba. Venga. Eta horrela lortzen da saltza, ez? Bain dugu parrilla, pixkat hor parrillan ezin da saltza lortu, baina konfitatu deun oli hortan, soltatu duen jugo guztia, eta aurrez beak ere egin duena salda, eta hartu irinekin, da limoitan eta gogoratu nola bota diogun bisitasun pixkat emateagatikan, saltza egin da, laguntzeko eta lehorrez gelditzeko. Hori da. Earki Eta ba. orain, napa egiten dugu apur Bai. bet. Hori da, Bueno. Lehenengo dastatu. Ondo dagoela ikusi, Hori da, eta orain amaitu. hori da. Hori da, gainetikan, hola earki bota. Ondo tapatu. Bitartean barrura sartu, hor, saltxa. Bueno, eta hemen daukazu. Hemen daukat. Fontene berriko Fontene zera. berria, hori da, zamudio harrian. Izatezu plentziarra. Bai. Eta geho plentziatikan zamudiora, egunero motos. Alba da bai, Hori da, motorraz. motorraz. Eta nola ez, kaskuaz. Baina hori bihar kontatuko dugu. Gaurkoa eta hau dastatzeko prest, gure azken ikutuak esan da. Gure xeparen azken ukitua, ekilore olioa, piperbeltza, erramua, berakatza eta gatzarekin txerrikumea konfitatu. Aragi salda, ardo txuria, limoizukoa, berakatza eta hartu irinaz saltza egin. Txerrikume konfitatua parrillan gorritu. Txerrikumeari saltza gainetik bota eta koloretako letxuekin aurkeztu. Ni prest nago dastatzeko. Listo? Bai. Bale, ba. Hori da, ondo. Gozoa dirudi, behintzat, Itxura ona. Bai. Hori da, hemen. Ezurra ez, Ezurra ez. Zein. Barrura, zuen izenian. Pixka freskatzeko aldea baita letxua. Ezuen, parriak ematen duen ikutuan, badakizue benetan, berezia dela,
Eta banko honetan txiki japarrila, baina ondo inda, Zatia ondo inda dau. Bagoaz, gaurko gatikan, gogoratu, nundi zatozen. Zamudio, Fuentene Berriko, erretegia. Hori da, errezerbatu nahi izan ezkeo telefonua? Bederatzi lau, lau bost bi, 2-3-7. Badakizue, aeroportotikan oso gertu gabiltzala, Bizkaiko aeroportua, Bilboko aeroportua. Hori da, gaurko bagoaz, bihar ordu berdinean, norekin, Urkorekin. Aio, bihar arte. Aio, bai.